Azpeitiarra izan arren, Karabelekok eskatzezin Hernanira bizitzea tortzia, ze bizi modu bada, ez da lan bat bakarrik. Naiz da enpresako hartu dugu nahi zen, lan desberdinak inberizete ditut, eta berdan lekun, ana aurkituko nazun. Karabeleko sortu zen, gaixotasun mentala dituzten pertsonak edo gizarte bazterketa jasate benai errehabilitazio gune bat emateko, eta gure erraminta nagusie die ortoterapia eta baratze zaintza ekologikoa. 11 lagunek egite lan bertan, garaiko produktu bakarrik ekoizte ditugu, gure denda propilu edakeu, eta hortaz gain Hernani eta Donostialdien saltzen ditugu gure produktuek. Kanpoen 4 hektarea lur zail ditugu, eta negutegilen 4.000 metro karratu guztira, denda eta mintegile barne. Nekazaritza ekologikoko ziurtagirile dakeu, eta hori da kalitatezko produktu baten lortu lehikezun maila gorena. Arrotasun osoz, esan lehikeu, gure produktu ezin hobia dela, eta ez nekazaritza ekologikoko edalako bakarrik. Baita ere, produktu bakoitzen atzien daon jarreratik. Zailtasune gainditzeko dagoen indar eta dagoen alegin hori dana, gure produktuen zaporien nabarmendu itea. Karabelekoko barazkidekin arkume puska prestako deu, eta adi egon, ze kriston arkumi ateakoa eta irabaziko deu ziur.